Kaixo, ni Asel Benitez naiz, automatizazio eta robotika industrialeko ikasle bat. Momentu honetan bigarren arin nago, eta animatzen zaituzte harira sartzea, zeu zer ezberdina delako eta teknologiaren puntu ezberdinak ikusten dituzulako. Bi robot erabili ditugu, bat bentosa batekin eta bestea pintza batzuekin. Bentosa duen robotak 5 pieza dauzka eta pintzarenak beste 5. Lehenengo, bentosa duen robotak piezak hartzen ditu eta mahai komun batera eramaten ditu. Gero, 5 piezak jartzerakoan, beste robotak pintzarekin, beste pieza batzuk hartzen ditu eta mahai komunan jartzen ditu. Piezak bata bestearekin batu egiten dira eta pieza berri bat sortzen dute. Eta horrela sekuentzia amaitzen da.